Ara, Quebecen edo Irlandaren kasuek Espainiakoarekin ez dute zer ikusirik. Euskadik tradizio forala dauka, eta aspalditik usterrek baina autogobernu handiagoa. Baina dozein kasuta, gatazka guztia, estatus politikoa aldatzearen beharretik datoz. Soberania esparru herri baten bila dena. Kanporo horren beste begirago beharrean. Konponbideak aurkitzeko bide propioa sortu behar dugu. Enfrentamentuak saiestu. Negoziazioa, barkatu. Bai? Bai. Beraban. Gertu. Atentatua hori joan. Juan Priede, gure alderdikoa.